Lehenik eta behin esan nahi dut liburu hau naiz eta dagoeneko ja kalean egon irikita dagola eta irikita utzi nahi izan dugula. Zeren eta hemen bereziki gertatutako gauza askotaz gain zerrenda batzuk agertzen dira. Esateraterako gerra garaian hildakoen izenak, baita Europa mailan aterpe bat lortu zuten aur pasaitzaren zerrenda, gero baita ere agertzen dira campos de exterminio edo campos de prisioneros hoietan egondakoak eta bat. Orduan dure ere datuiek ez daude inun erabat bilduta eta askotan zunbehar izan dugu artxibo batetik bestera, baina informazio iturri nagusietako bat izan da jendearekin lortutako harreman pertsonal hori, ez? Eta hainbat datu agertzen dian zuzen jendeak pasa dizkidalako, ez? Eta orduan garbi adierazi nahi duena da liburua irekita dagoela eta gustatuko litzaigukela hurrengo argitalpen batean liburua osatuagoa egotea. Hain zuzen batek baldin badaki bere amuina edo bere izeba edo bere aita Belgikan egon zela gerra garaian eta Errusian edo ezagin nun, edo bere aitona alako toki batean izutela eta bar, eta zerrenda horietan, behineko zerrenda horietan espada euren izena agertzen, lasai-lasai azaltzea guri eta guk nolabait zuzendu alizateko eta azkenean garrantzitsuena da nolabait pertsona guzti horien izena gogoan izatea, ez? Kontuan hartu behar da bereziki gerra garaian eta ondoren izandako eriotza aurkitu zuten horiek askotan ez dutela eta gurutze bat izan nun euren zenitartekoek gogoan izateko eta otoitz bat egiteko, ez? Eta horrean gustateko litzeuke eta nik uste hori dela liburu honen helburetako bat agertzea eta zatea ez pertsona hauek bizi izan ziren hemen gure artean bizi izan ziren eta euren bizitza eman zuten Errepublikako helburu eta xede hoietan sinisten zutelako, ez? Eta orduan benetan geldi daitezela nolabait hor behintzat idatzita eta atzetik datozen guztiek gogoan izan ditzaten, ez?